Ostegunean izan zen Corpus Christi eguna, eta hainbat herrietan egiten den bezala Legorretan ere asteburuan ospatu zuten hitzordu berezi hau. Horretarako, legorretarrek ohiturari jarraituz egitarau anitza eta zabala prestatu zuten iragan larun baterako. Eguna herrikrosarekin esnatu zen. JKA Bilkoin eta Aldapa Handi elkarteek antolatuta, lehendabizi gazteen herrikrosa jokatu zen. Eta ondoren goizeko 11:00 hasita, irudietan duzuen helduen lasterketa. Bi proben artean 200 korrikalari inguru bildu ziren. Aurtengoa herrikrosaren 37. ekitaldia izan da. Helduen lasterketari erreparatuz, hauek 7 kilometro eta erdiko ibilbidea osatu beharra izan zuten. Gizonezkoetan iaz bezala, Iker Pagola lehiarra nagusitu zen, 24 minutu eta 37 segundotan helmugaratuz. Miguel Ángel Encina bigarren sailkatua irabazlearen gandik 6 segundora iritsi zen. Aimar Agirresarobe hirugarren sailkatua gertu zuela. Bueno, Iker, lehenengo gizonezkoa izan zea, Legorretako krosen, gustua emaitzak? Bai, oso pozik, gustura geratu naiz, bai. Oso ongi gustora, lehenengo buelta pixka biziko egin deu, gero bigarrengo buelta suabesego izan da, eta gero hirugarrengo bueltan pentsatzen nuen pixka atakatzea saiatzea irabazten, eta dena ondo atera, oso kontentu. Ibilbide guztintzear bat, taldetxo bat juntzeate horra aurretiken, gero bukaeran zein dezu esprintatu edo? Bai, ibilbide hasieran lehenengo bueltan 5 ibilin geha, gero bigarrengo bueltan 4 geratu geha, eta gero asmoan euken ja azkeneko aldapatxon probatzea aldeitea. Azkeneko aldapatxon probatu dut aldeitea, Miguel Angelek zaitu dit hasieran, eta ikusi etenen ja pixkat geratzen hasi dela, esan de, metaino sufritu eta iristea. Ezagutzen zenuen ibilbide hau? Bai, iazterek horritu nuen, da orduan ezagutzen nuen bai, urtero etortzen naiz karrera honta, eta ni berez izatez aleikoa naiz, da orduan urte asko jarraian ator lasterketa hontara. El cambio de ritmo que ha hecho Iker ha sido contundente y no lo hemos podido seguir. Una vez que nos hemos quedado Iker y yo y le he visto que no le podía seguir, ya era terminar segundo y conformarme. Emakumezkoei dagokienez, Ainhoa Lekuona izan zen garaiea, 30 minutu eta 18 segundotan gelditu azerlojua. Irabazleak minutu bat eta erdiko aldea atera zion, bigarren postuan helmugaratu zen Janire Urteagari. Eta azkenik podiumeko 3. postua, Edurne Arakistain Legorretarrarentzat izan zen. Oso ondo egia esan, leheneko 3 kilometroak nahiko azkarrin ditut, eta pentsatu dut igual azkar egin ere ritmoa, eta gero aguantatu dut, eta ondo, pozik. Egun hona zion korrikaiteko igual pixkat beroa, baina ondo, pozik. Emakumeen arteko lehioi nola junda? Zera lehenengo 3 kilometroak beste neska batekin jun naiz, baina gero gelditu inda eta bakarri jun naiz. Eta ibilbidea ze irutu zaizu, lehenago parte hartuta zenden lasterketa honetan? Ez, lehenengo aldia da. Pixka gogorra iten da, gero geltokiko igoera eta hori, pixka gogorra, baina ondo, guztua. Goiz pasa etorri geha eta ondo atea zait. Lehenengo urtea hona etorten itzana, mutian eskusiak inetornez, mutiak etortia guren, da zene, aiake popularran, neuk animoiko naiz. Eta gustora, gustora ibili naiz.
Lehenengo aldia aipatu duzu, ibilbidea etzen unezautzen ze iruditu zaizu. Hombre, hasiera baten pentsatzen nuen lago izango zala, baina gero ikusi dut aldapatxo batzuk egon diala, eta baina ondo, gustora. Emakumeen arteko lehia hori nola jonda? Ba, nik uste dut hasiera batetik nahiko ikuste zala lehenengo bukatu dela, ni denporadan bigarren postuan fanaiz, da ondo. Emaitzakin pentsatzen gustoa eta helburua beteta. Bai, neben pentsaiken bigarren bukatuko neben ipez, eta horri naiz, korrika ikiatik, kirola ikiatik, zehoze ikiatik, eta sorpresi eruan dut eta gustora. Aurreneko sailkatuen lana saritzeaz gain, antolatzaileek herriko korrikalariak ere saritzen dituzte. Zentzu hontan, emakumezkoetan lehen aipatu dugun Edurne Arakistain eta gizonezkoetan Ander Nogales izan ziren aurreneko legorretarrak helmugaratzen. Nogales gaztearen kasuan, honek sailkapen orokorreko 8. tokian bukatu zuen herrikrosa. Hasieran ondo, lehenko egonkin daolatean naiz, bastante ritmoan hartu dugu, baina gero, separa naiz pizkat daola, eta azkenen bastante ondo. Zure helburua bete duzu, emaitzakin guztua? Bai, bastante. Ez dut asko entrenatu, baina, nire helburu zan bastante ondo bukatzea eta lortu dut. Nahi nuna, osea que, Zuek abantaila bazen uten, legorretarra izan da, ibilbidea ondo ezagutuko zenun, ez? Pentsatzen dut. Bai, ibilbidea ondo ezagututa eta dena, eta, baina gorra izan da, azkeneko buelta da asko sufritua, baina, azkenen ondo. Bero pixka bero pixka eta onda, baina, lehen urtean asko zeokerrago, asko zeokerrago ontza, baina, bastante ondo, alare. Oso gustoa. Ze aste honetan nahiko floja ibili naiz, eta pentsatzen duen okerrago ingo nula, eta oso gustoa. Bai. Ia esperientzia baukezu lasterketa honetan, ez? Bai, ez dakit zenbat aldiz atera naizen, baina azkeneko 5 urtetan nola atera naiz. Lehen txikitan de ateratzen nintzen, eta ezkondo horretik bai, baina, ez dira ezautzen dut rekorridoa. Ibilbidea ezaguna izateak ere erreztuko du, ez? Bai, 2 aldiz zola indet, karrera aurretik, baina, normalen hemen ingurun ibiltzen naiz, eta, launtzen da, bai, pixka da, kontrolatzen. Eta kontatu iguzu pixka nola jundan lasterketa eta ze sentsazio izan iruzun ibilbideen zehar? Ba ez dakit, hasieran nahi nun batzukin ibili, baina ikusi dut ezin nula, barea jotzen hasi zait eta orduan lasaixego ibili naiz. Eta gero, beste neska batekin juntau naiz, bigarrena indonakin da arei eusten, aguantaudet eta azkenen irabazin diot eta guztua, bai. Egoaldia ezakit, aukeran igual bero xamarrez korriteko? Hasieran etzon ematen bero egiten zonik, baina gero, korriala, bero sentitu dut, baina ondo, guztua.